Euskadi Irratia. Bederatziak eta 37 ekonomia albisteak aztertzeko tarte bat, eta gurekin da gaur Mikel Navarro, orkestrako ikerlaria. Mikel, egunon. Egunon. Eta zaintzen gaudegu ere, ez? Telebistako irudiak ikusten, ea noiz sartzen den lanean, berandu sartuko da Rajoy. Bere jabetzaren erregistroan hasi bertzuen gaur Santapolako bulegoan, ordode kamera pila bat zai, gure ustez goizeko 9 zuen sartzeko ordua beraz. Bai, ordutegi malgua. Danok eskatzen duguna. 9 bosteta du ordutegia, baina 9:28 dira, eta hor daude zain kamera guztiak, ea Rajoy noiz bueltatzen den bere politikari aurreko lan horretara. Mikel, nahi dugu zurekin itzen Innovaskek inbertsioari buruz aurkeztu duen txostenaz eta gai gehiagori buruz, baina aurrez ez dakite ekonomian eta enpresa munduarekin lotuta itzala handiko aldizkaria da Forbes, ezagutuko duzuzuk noski, Estatu Batuetako aldizkaria, mendea bete berri du eta beste hainbat gauzaren artean munduko aberatsenen zerrenda kaleratzen du urtero. Eta horrek egin du ezagun besteak beste. Eta maiatzako zenbakian, enpresei eskaintzen dien atalean aldizkari honek sormen handiena duten enpresari eta ekintzaileen zerrenda bat osatu du 100 lagunekin. Nazioarteko izen asko. Baina hor daude adibidez Elon Musk, Tesla autoen arduraduna, TripAdvisor, Booking, Instagram eta bar. Baina zerrenda horretan agertzen dira baita ere Euskal Herriko hainbat ekintzaile, 4 izen aurkitu ditugu guk. Hoietako bat Iñaki Letamendia da, Pukas surf dendako sortzailea, eta beste Enrique Arrillaga Azpeitiako Lufe altzari dendako arduradunarena, Euskal Ikea gisa bataiatu dutela. Adur Letamendia Iñaki Letamendiaren semea da. Egunon, Adur. Bai, egunon. Eta Ines Arrillaga Enrique Arrillagaren alaba. Ines, egunon zuri ere? Egunon. Ines, zure aitarekin hitz egin genuenean, barreari eutsi ezin da zegoen, oraindik ezin sinetsita, nazioartean horren ezagunak diren enpresario eta negozioen parean edo tartean jarri dutela zuena ere? Bai, egia esan da, oso pozik gauz, da ondiokan ez dauz inizten, egia esan da. Da, azkenian lana da gogoekin, ikusten da, gauzak azkenian lortzen diala da, ohore handia da guretzat hor, edo aitarentzat, ez, azkenian danok hori ekipoa gara danak eta oso pozik eta oso ohore bat da guretzat, ez, hor urtetzia eta bai. Eta Azpeitiako Lufe altzari dendari Euskal Ikearen izena jartzea hori zuena da edo kanpotik jarri dizueten izen bada? Bai, hori pasaen urtean jarri zitzaigun horrek El Paisek artikulo baten egin zuen eta horre urten zan hori Ikea Basko deitu zigun, da hortikan aurrera ikaragarria izan da eta danok ja Ikea euskalduna moduan ezagutzen gaituzte ja. Eta Europa iparraldeko enpresentzat lehiakide indartsua da Euskal Ikea? Gure ustez bai, ez? Azkenian kalitatezko produktuak dazkau eta egurra da, amengua gainera eta horrekin bebai aldou jolastu pixkat ekologikoa bebai danez eta hori azkenian gure ustez kompetentzia bebai asko igotzen dugu, bai. Zure aitak zer eramaten du, soinean, ohiko enpresa gizon trajedun gixara irudikatu behar dugu, ala? Keba, nire aita da azkenian beste langile bat, ona etortzen dianean bezero batzuk edo igual fabrikan nahi dabenak ikusi edo, hori aita bilatzen juten dia, hori trajedun mutil bat bilatzen, eta azkenian beste bada langile arropa daka, ez dakitze kamiseta normala eta fraka normalak, eta hor da, eta hierrian egurra mozten beste bate moduan, osea, azkenian beste bat da. Bertako egurra esan duzunean, barkatu Inez, Euskal Herriko egurra zari zinen? Bai, amengo egurra da, gainera hemen Azpeitzin erosten dugu, eta amengoa da PEP simbolua bai daka, hori esan nahi dau sostenibilia dela, ez doula kontrolauta dauala arbolak eta moztia eta hori dana kontrolauta dau eta hola nitzen dugu. Adurre Esan dugu Adur Letamendia Iñaki Letamendiaren semea da, eta Iñaki Letamendia Pukas surf dendako sortzailea da, Forbesek baita ere ekintzaileen 100 postuen zerrendan sartu duena.
Adur zuentzat ere sorpresa totala, ez? Izan da. Bai, sorpresa. Forbesen. bai. Forbesen, zer sentitzen da Forbesen sartuta? Zure aitak zer dio? Beare bai, parezka, da nolatan azaldu da nori, eta horrelakotan guretzat sorpresa izan ere, bai. Eta nire aita bere garaian hasi izan nian behaz, izan batez ere surfa, 70ko hamarkadan etxegolako eser-eserrez, eta behar eta beste lagun batzuek hasi zian tablak egiten. Eta hori da ziera. Ez da hainbeste dendaren gati, baizik eta nik suposatzen dute batez ere nola surfa gure lurralde hontan nola surfarekiko edo surfa egiteko tablak sortzen hasi zian pertsonaia bezala za. Euskal surfaren mitoa dela, ez surflari ona izan dela, baina taula ekoizle gisa egin duen lanarengatik, ez? Horre jarri dute Forbesen. Bai, beha gaina beti izan duen, ni ez naiz oso kirolari trebea, baina bai batez ere mugimendu hori nolabait hasi zulako. Eta ez beha bakarri baizik eta taldeko lana bezala. Eta gero pukaz bere atzetik izan zan batez ere nire ama. Eta beha izan langile bezala nolabait talde lana sortzen eta beha nire ama bikinak egiten, hor hasi izan nolabait pukaz, bai tablakin eta bai bikiniekin, hor hasiera izan zan 70ko hamarkadan. Ez da aitortza nola nahikoa, Forbesen agartu izana, ze hartzen du horrek beste proiekzio bat, baita ere. Bai, beti Forbes denok, beti pentsatze dugu, aberatsa diren, zerrenda guzti horietan, eta zuk esan dako, aipatutako, Elon Musk, eta horrelako jendia oso aberatzak, eta hemen oso garbi utzi berdala dela, además, creativo, la lista de los 100 creativos, hori zan. Ez dagoela, zuena eta ez dagoela aberatxinen zerrenda. Ez gaude hor, baina titulao politagoa da, ez da? Más creativo, bai. Bai, ez daki politagoa, baina polita da, bai. Sormenari lotutako aitortza bat, eta zuen aitek egindakoari zuek emango diozue jarraipena, Ines eta Adur? Nire berantzuko dut, oantxe bertan pukaz, gugea bai dendak, bai surfeskolak eta gero tailerra ere bai. Eta hortan guk osatzen dugun lana, 150 pertsona gutxi gora bera. Udan, orduan azkenean, enpresa tamaina polita da, eta bai, noski baietz, gaudela bigarrengo generazio guztia, gaude enpresan sartuta, eta dira, gauzak beti nolabait, nire aitak hasi izan bezala, gauzak beti berritzen, eta hor ondo funtzionatzen duten gauz guzti horiek nolabait bultzatzen, eta surfarekiko beti oso lotuta hori bai, beti surflarekin eta itsasoarekin, eta hori da nire ustez batez ere konfiantza ematen duna gure bezeroei, eta hori, kredibilidade hori ez da, hori da punto fuertena. Ines, eta zuk? Bai, niri bai gustatuko litzaidak enpresarekin jarraitzia momentu zehamen 20 gea ja, osea, 8 hasi ginen, da ja 20 gea, da gutxinaka, azten jarraitu nahi dugu, eta, niri gustatuko litzaidak hemen gelditzia, momentuz ni hemen lanian nau, psikologia ikasten bai, eta, nor daki, azkenian zer gertauko da, baina bai asko gustatuko litzaidake. Adur Letamendi eta Ines Arrillaga, eskerrik asko gaur goizan Euskadi Irratian izateagatik, eta zorionak zuen aitei. Mil esker. Argi utzi du ez, Mikel? Ez konfunditzeko, Sormena eta beraztasuna. Tira, Euskal Autonomia Erkidegoko enpresek ikerketan egiten duten inbertsioari buruzko txostena aurkeztu zuen Innobask berrikuntza agentziak joan den astean. 2016ko datuak dira azkenak, eta joera aldaketa bat ikusten da, ez? 2012az geroztik ikerketarako eta berrikuntzarako jarri den inbertsioak behera egin ondoren, duela 2 urte berriz ere hasi egin zen inbertsio hori, ez? 1,4. Hor joera aldaketaren bat ikusten duzu zuek ere? Hor lehendabizi zuzenketa txiki bat, gauza da ikerketa, eta beste gauza da berrikuntza. Hau da ikerketarako. Hau da, ikerketa eta garapena, hori da haiek ematen duten zifra momentu enten, 1,8 dala barne produktu gordinaren aldean. Berrikuntzako sartuko bagendu 2 alako izango zen. Ikerketan geratuko gara. Hori da, adibidez, lehen aipatutako altzari gintzan, segurazko
hoiek ez dute inbeste ikerketa egiten, baina diseinuan eta olako gauzetan alegina handia egingo dute. Hori ez da IGIG-ren barruan sartzen. Orduan, lehendabizi, bereizketa hori. Askotan, politikoak eta nahastu egiten dute. IGIG, eta guk, eta gure moduko kazetariek. Eta ikerketa garapena eta berrikuntza. Bueno, hori esan da, guazen kalderara. Bai. Hor, bai, lehendabizi ikusten dugu, 2012tik aurrera, IGIG-ko gastua, ikerketa garapeneko gastua berakasi joan. Bai termino absoluto eta erlatibotan. Bai eurotan eta bai barne bruto gordinaren aldean. Orain, 2016an aldaketa txiki bat ikusten da. Termino absolutotan haunditzen hasi dela. Baina, kontuz, termino relatibotan berakaz egiten du. Hau da, 2015ean barne bruto gordinen aldean ikerketa garapena 1,86 zan, eta 2016an 1,82. Orduan, atzeraka. Nola da posible? Termino absolututan aurrera eta erlatibotan bera. Bueno, ikerketa garapeneko gastua hasi da, baina ekonomia are gehiago hasi da. Orduan, zuk alderatzen baldin baduzu gastu hori barne produktu gordinaren kopuru guztiarekin, orduan berakagoaz. Baina ja makurgune bat ikusten dugu. Bestalde, jetxiera hortaz, persona batzuk oso iritsi negatibo ezkorra dute. Oso katastrofista dira. 2012tik aurrera IG berakagoa, lehen Europako bataz bestekoen gainetik geunden, orain Europako bataz bestekoen azpitik gaude, honek ondamen dira garamatza. Honek ez dauka sentido honik. Ni ez nahi zen pesimista. Alde batetik esango nuke, hemengo ikerketa garapena apur bat dopatuta zegoela. Laguntza mordo bat ematen zitzaien, eta enpresak, egia esan, egiten zuten, ia pesta bat ere jarri gabe. Laguntza handikan, hemendikan, deduzio hau dala, bestea dala, eta orduan, jende asko ikerketa garapena egiten zuen, baina benetan hortan sinistu gabe, etekin handia atera gabe, etorri zan krisia, jetxizen hori, bai, laguntza moztu ziren, grifoa itxi zan, eta jende guztia hasi zan pentsatzen, IGIG-en gastatzen baldin badet, etekina atera behar diot. Eta oso kurioso da, zuk IGIG-en gastatzen dezuna gutxitu da, baina emaitzak handitu dira. Pues adibidez, argitapen zientifikoak goraka segitu dute, patenteak goraka segitu dute, produkto berriak enpresen barruan suposatuten unekoa aurrera segitu dute, beraz, diru gutxiagorekin, orain emaitza gehiago ateratzen dugu. Sistemaren efizientzia hobetzen ari da. Eta gero bada beste datu bat arreta deitu diguna, enpresa txiki eta ertainen inbertsioek egin zutela gora, baina hundietakoek atzera. Bai, hemen Euskal Herriko kasua oso atipikoa da munduan. Zu biratzen baldin badezu munduan IGIG ikerketa garapena nork egiten duen, 3 laurdenak enpresa hundiek egiten dute. Hau da, 250 langile baino gehiagokoak. Hemen enpresa hundiek eren bat gutxiura bera. Hemen egiten dutenak enpresa ertain eta txikia dira. Zer delata? Alde batetikan gure ekonomi eta sektore egituragatik, guk ez daukagu enpresa hundik. Guk IKEA gutxi daukagu. IKEArekin konpetitzen ari dana, hoi langile zuzkan. Orduan, alde batetikan hemengo enpresak txikiagoa dira. Orduan ezin eskatu hainbeste. Enpresa ertainen artean, zentro teknologikoak ere sartzen dira. Ez enpresa hundien artean, eta hoiek IGIG asko egiten dute, eta enpresen artean, estatistiketan kontabilizatzen dira. Orduan, alde batetikan gure enpresa egituragatik, enpresa hunditik ezin dezakegu hainbeste espero. Gero, beste bi fenomeno eman dira. Alde batetean krisia dalata, enpresa asko bere plantilla murriztu dute. Eta lehen, haundi kontabilizatzen ziren asko, orain ertain kontabilizatzen dira. Orduan, haien gastua pasada ertainen multzora. Enpresa hundiren bat ere Fagor bezalakoa erori da, baina niretzat arrazoidik importantena da, hemengo apostoa
tamaina hartaineko enpresetan dago. Enpresa handiak Iberdrola bezalakoak eta Eusko Jaurlaritzaren almenetatik kanpo daude. Horiek por libre edo Europan engantzatuta edo, baina guk ez daukago influenzia asko hoiengan. Hemengo programak ia danak enpresa ertain tamaineko eta ordun hor egin da alegina eta tarte hortan gure enpresak fuerteago daude beste kanpoko enpresen aldean. Mikel Navarro hemen txutziko dugu Deustuko Unibertsitateko katedraduna, Orkestra Institutuko ikertzailea. Eskerrik asko gaur gurekin izateagatik. Ez horregatik.